Normalean iraila izaten da, kirol gehienek denboraldia hasten duten momentuan, baino txirrindularitzan urte hasierarekin batera ematen diote denboraldi berriari noski hasiera. Eta horren inguruan arituko gara gaur, hain zuzen ere, txirrindulari irundar batekin, Aimar Etxeberria. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ni dena ondo, zer moduz? Ongi, hementxe. Zurekin, denboraldi hasiera komentatzeko pres. Aipatu dugu, urte hasiera dela zuentzat denboraldiaren hasiera ere, eta dagoeneko lehen proba ere egin duzue. Ez dakit, oraindik goizegi da, balorazio bat egiteko eta ikusteko nola hasi den denboraldia, baina ze sensazio dituzu? Hori da, guk irailean normalean denboraldiak bukatzen ditugu, eta jaute bat deskanso edo pixka resetatzeko izaten dugu, eta urtarrila bukaeran otsaiako lehenengo asteburuetan temporadari hasiera ematen diogu normalean Frantzian, Sorbasken, eta justo lehenengo asteburuan hasiera eman diogu. Eta sensazio honekin azkenean eguan ordu asko sartu behar dira biziketan, eguraldi txarrakin eta ez dakizu nola zauden fizikoki, eta hasiera ona izan dugu, larun batean 9. postu bat, eta igandean azken metroak arte saiatu ginen garaipena lortzen eta 3. postu batekin gelditu ginen. Emaitza onak dira, lehen proba izateko, hortxe bertan sentitzen dira lehen sensazioak eta ikusten da, neguan egindako lana baliagarria izan den eta momentuz horrela izan da, Hori da, gainera Sorbask oso karrera garrantzitsua da, azkenean profesionalekin korretzen duzu Frantzian, eta ondo etortzen da ritmo hartzeko, Espainiako lasterketak otsaila bukaeran hasten direlako, eta ere lasaitasun puntu bat irabazteko lana ondo atera dela. Orduan oso pozik lehenengo asteburuarekin, liderpatu nahi Sorbasken, eta orain saiatuko gara mantentzen. Lasterketa hau, zu finisher taldean zaude, baina lasterketa hau Euskal Federazioaren maillotarekin lehiatu duzu, edo parte hartu duzu, Euskal Federazioaren maillotarekin. Alde horretatik ere, zu hautatua izatea Euskal Federazioaren aldetik, arrogoteko modukoa da, Hori da, azkenean, normalean Sorbasken Euskal Selekzioarekin korritzen dugu, 6 edo 7 taldekide hartzen dituzte, eta oso pozik niri aukera emateagatik, gainera oso ondo pasatu dugu eta talde polita egin dugu asteburu honetan, eta oso garrantzitsua da ere Espainiako txapelketa disputatzeko, egoteko, talde polit bat izatea. Berki, aipatu duzu, irailean denboraldia bukatzen dela, baina zuek pixka bat atxeden hartuta berriz ere segidan hartzen duzuela martxa. Nola iban dire neguko hilabete hauek eta prestaketa berri hau? Daude egun guztiak. Azkenean, deskanso eta gero etortzen zara oso pixka gehiagorekin, zaude normalean nik egin dut hilabete bat bizikleta ukitu gabe, eta gero gutxinaka hasi naiz, astean 2 egun, 3, 4. Iraila bukaeran nengon bizikleta gainean, orduak sartzen, baina lasaitasun totalarekin. Eta aurten ez naiz joan kalpera, hemen eguraldi bastante ona izan dugu, baina lehengo urtean egon nintzen 2 hilabete kalpen egunero igual 4-5 ordu entrenatzen, eta azkenean zaude lasai, gaur egun dena dago kontrolau, daukagun GPS-arekin nola daukagun velozidadea, pixua eta hori, baina azkenean badakizu zu ondo zaudela, baina ez dakizu nola dauden zure ribalak. Orduan lasaitasuna ematen du korritzea, eta ere neguan azkenean buruak buelta asko ematen dizu, azkenean daude egunak egiten duela 2 gradu eta egin behar dituzu 4 ordu, iristen zarela etxera ezin duzula, ez da etxeko atea ireki, eta azkenean horren ikusten da ondo joan dela. Gogorra da prestaketa eta gehiago, zuk aipatu bezala, gu bizikaren toki honetan, normalean euri asko egiten dula, eta horrek eragina du zuen lanean, etxean entrenatzen duzue, baina ez da gauza bera noski, eta kanpora atera behar zarete, eta gero aipatu duzuna, zuek individualki bai lan egiten duzuela eta lanean segitzen duzuela, baina lehiaketak bertze puntu bat gehiago ematen dizue, eta lehiaketan hastea hor ikusten duzu. Nola zauden zu aurkariekin alderatuta, Hori da, suerte daukagu gaur egun biziketan bielan, eramaten dugula gauza bat deitzen dela potentiometro, meditzen dira
batiosetan da intentsitatea, eta orduan egiten ditugu proba esfortzu haunitz, igual urtarrila hasieran ikusteko nola gauden eta hori, eta dago gauza bat dela potentzia pixuarekin ateratzen den zenbaki bat, badakizu ondo zauden, ez, baina, bueno, zu individualki alduzu pentsatu zaudela oso ondo, baina gero iristen zara karrera eta dituzu 10 aurkari zu baino indartsu. Orduan, beti daukazu duda hori, zeba, igual, ondo zaude, baina ez dakizu ze puntu arte, zeba, igual dena egiten duzu ondo, baina aste bat batzen zara pixka gaixorik eta joaten zaizu dena berriz hasi berriz, baina, bueno, suerte izan dugu, negu hau ondo joan dela. Ederki. Bueno, aurten gainera aldaketak dituzu, taldez aldatu zara denboraldi berrirako, finisher taldean zaude. Aldaketak beti egokitzapena ekartzen du. Ez dakit nola joan den egokitzapen hori, egokitu zaren, edo oraindik ere egokitzeko bidean zauden. Ondo, behar nuen aldaketa bat, zeba lehen urtea pixka bat gogorra egin zitzaien, azkenean izan dituen erorketa haunitz, ere kotxe bat hartu zitzaidan entrenatzen nengonean, eta, bueno, nengoen eroso ekipo, baina ez nuen bilatu ni behar nuna, eta aldaketa bat egin behar nula naukan oso klaro denboraldi erditik, eta finisherren aurkitu behar nuna, lasaitasuna, nire konfiantza, eta azkenean ere, dago, orain daukadan prestatzailea eta direktoria izan da nirekin ni 12 urte nituenetik, orduan, konfiantza horrekin ere, beste gauzak enten dituzu burutik, badakizu ondo ari zarela lanan, eta azkenean burua oso garrantzitsua da, zeba azkenean zaude biziket entrenatzen zu astean 25 ordu eta dena pentsatzen duzu. Gainera, aipatu duzuna, entrenamenduetan bakarrik denbora haunitz pasatzen duzue, eta etxetik kanpo ere, denboraldian zehar, denbora haunitz pasatzen duzue, garrantzitsua da familian sentitzea, ez? Bai, familia, lagunak, daude hilabete batzuk zaudela hilabete oso atxean, eta, bueno, ondo eramaten duzu, eta lasterketak ez bazaizu atetzen zu espero dezun bezala, ateratzen zara pixka lagunekin atxalde pasa, eta dena, azten duzu alden bezala. Baina igual zaudenean 2 hilabete prestatzen emaitza bat lortu behar duzula bai, eta iristen da eta ez da ateratzen. Eta joaten zara bertze karrera batera Italiara, eta berriz gaizki azkenean buruak buelta asko ematen dizu, eta orduan behar duzu pixka familia laguntza, lasaitasuna, konfiantza berreskuratzeko eta jakiteko gauzak aterako direla. Aipatu duzu ere, pasaden urtea pixkot gogorra izan zela zuretzat, erorketa haunitz izan zenitun, tartean istripu larri bat, eta horren ondotik ezakit horrek irakatsi dizun, ez bertze modu batean ikustera denboraldia edo bertze helburu batzuk edukitzera, edo aurten pixka bat ezakit bertze modu batez hastea denboraldia, bertze ikuspuntu batetik edo? Ni uste lehengo denboraldia izan oso erraixa niretzako, zeba azkenean momentu onak egon dira, momentu txarrak, lehenengo hilabeteak egon nintzen egun asko ezin lo egin, nintuen klabikula utzi nuen, eskumuturra, dena nagoen raspau, orduan gaizki pasatzen zu, baina ere esan behar dut, aurten ni fizikoki pixka eta aurreratu dut, baina mentalki gehiago, zeba azkenean gaizki zaudenean hor da ikasten duzunean, denboraldi bukaeran azkenean karrera guztietan irabazten ditun, podium emaitza oso ona lortzen ditun, baina azkenean azten zara pasa duzun guztitik, baina izan behar da buruan momentu txarrak pasako direla. Baina, momentu txarrak pasatzen dituzu bizikletan, lan batean daude egun batzutan ez duzula gogoak, eta zure taldekideak ez dizu laguntzen, eta zaude gaizki pasatzen eta bizikletan ere, orduan. Lan bat bezala da, orduan eraman behar da alden hobekien. Aipatu duzu fisikoki ongi egotea garrantzitsua dela, txirrindularitzan eta kirol guztietan ere, baina mentalki ongi egotea ere garrantzitsua da, eta hori ere entrenatu daiteke ez, edo zerbait egiten duzue hori entrenatzeko nola baiterrateko? Bai, azkenean ni egunero kasi solasten dut nire prestatzaileekin, nola zauden, nire familiak lagundu behar dizu, azkenean zu momentu batean zaude como aislau, burbuja batean, eta iristen zaizu informazio pila bat, baina jakin behar duzu filtratu zen nahi dizun lagundu, zeba gaur egun daude redes sozialak eta kritika bat da oso erresa. Este está quemado, erratzen den bezala, o este ya no era lo que parecía,
esaten darrez, baina azkenan pertsona sufritzen du, zeba, dago lan pila bat bere atzetik, jende asko bere atzetik laguntzen, orduan jakin behar da eramaten. Ni bit esaten dut, azkenean nik lasterketetan ni dago pertsonalki, baina nire atzetik dago nire familia, nire prestatzaia, nire laguna, nire nutrizionista, dago jende pila bat ez dela ikusten, orduan errespetuarekin ibili behar da, zeba dago jende askoren lana hor. Ederki, pasaden urtean aipatu dugun gogorra izan zela zuretzat, baina aldi berean, denboraldi bukaeran ere, emaitza onak lortu zenituen, eta hor parte hartu zenun lasterketetan, emaitza onak lortu zenituen. Denboraldi berri hontara begira, ez dakit ze helburu dituzun, edo baduzun lasterketaren bat behiz jota hor lan hona egin nahi duzuna, edo ze izanen da gehien bat? Aurten helburu nagusia da ja profesional mailara pasatzea, zeba lehen urtean ja naukan egina eta azkenean problema batzuk egon ziren taldearekin eta hori, baina hori da helburu nagusia. Ere nahi dut saiatu Kopa Espainian generala irabaztea, eta gero azkenean aurten buelta bidazoa etxeko buelta da, beti familiaren laguntza ikusten da, orduan asko gustatuko litzaidake garaipen bat, aunque sea etapako garaipen bat irabaztea, eta generala izaten bada asko zobe. Ederki Aimar, mila esker gurekin izateagatik, hau dena kontatzeagatik, eta noski zorte hon zure denboraldi berri honetan. Mila esker zuei aukera solasaldi hau egiteagatik, eta espero dena ondo joatea zuei. Ederki, eskerrik asko. Zuri.